COVID-19 eraginez martxoaren 14ean ezarritako alarma egoerak honela utzi zituen Getariako negozio gehienak. Itxita. Itxialdi arintzeko neurriekin batera, berriro zabaltzeko aukera izan dute zenbait saltokik aste honetan. Aldiz, Donadoniko Fernando Alberdik asteak daramatza lanean, etxez-etxeko eskaintzarekin. WhatsApp bidez, eskau, zebertzan, eta gero geuk ematen genuen etxea. Ordainketa eiti zagon dirutan justu, modu bestela txartelakin. Gustora dago jendearen agerarekin. Izpat asteu garatan, jende egite zituen pediduek hostielako, zanbaturoko eta jairako, eta oso ondo gustua egite izan dudakin irikidun, baina merezi zen du. Azina pitatzen neu baharri nahiko izan honetzela, bai helau egiteko eta repartu egiteko, baina neska batekin hartu behar izan dut. Gai da, jendea atenditzen, onja atenta irikite dakeula pediduek osau, eta jendea atendiu. Eta ni bitartin helau egin eta entregak. Pasaden astelenetik, saltzaileen eta bezeroen harremana horrez aurrekoa da. Ni urduri, baina, lasai, guraldira askar marra dago, da hona dago, baina beste lanin daudela, nahiko lasai. Konfiantza hartu arte, honekin nola funtzionatuko deun, da ikusi jendeak onartzen du, no ez. Nik momentuz bi eukitut eta problemik gabe, Osea, esan die zein da protokoloa, eta listo, ez diet ikusi bihurtuta. Horria, bueltatzea erabaki dugu, bai, pixkate ez jornada osoz, bintzatu ordu batzu, txetorpenean gaudelako, eta pixkate hasi behar delako martxan, oso lasai, batez delako mugimentua, eta, aldeuna bultzatzen gabiltza. Denek landu behar izan dute protokoloa lanean hasi ahal izateko. Aforua edukiera pertsona batekoa da. Alkarrekin baldin batoz, gehienez bi batea sartzea daukate. Eskatzen dut maskarillakin etortzea, baina espaldi etortzen, dakate pantalla ni bezalakoa behatza. Zena, zakuten emateko, desinfektatzen duenean, behar hartu behar due pantalla, eta nola ajustatu itendan, behar jantzi. Eta gero nik hau egiten detenea da ura eta jaboiak inberdiz desinfektatu eta hemen dutzi. Eta gero zer nahi duen ikusi, nahi eskatzen dit eta nik erakusten dio. Bitxia beti, bestelare bai, beti desinfektatu egiten den, alkoholatik. Pantalla utzi eta gero gela eman, eta listo. Azkenean neurri bakarra da, eskua garbitzea, eta gero, probatzen du, soinean jasten duen edozein erropa, aparte guztia. Eta gero nik hori bi egunetan mantendu karentenan, edo bestela baita ere, aporeta dela plantxa vertikala, eta horrekin pasako dut, eta esaten du horrek ere desinfektatzen du. Birusa hiltzen du. Maskara, nik badakat eskua garbitzekoa, guantiak ere kontzeko ditut momenton batzutan bai. Janariek lan egiten dutenentzat ez dira ezagunak lanerako neurriak. Aldaketa ez da enbizten, eta lehendikan ere APTCP manual bat jarritu behar dut normalean hartzean neurriak dira, maskarilla bat, aldaketa nabarmenen. Lehen horrean nahiko neurri zorrotzak genitun, baina COVID-19 honekin, maskarilla, gela, sarrillo garbiu eskuek. Hainbat taberna ere ireki dituzte aste honetan. Momentuan, erdi mailan hasiko dira. Gero, kanpoko jende etortzen denean, Gipuzko mailan, hor jakin behar pixka zabaltzen. Baina momentu honetan, nik nahi dugu erdi mailan zerbitzu bat eman. Jende etorri berko maietan iseri, eta kamareko abea aurreatuko zaio eskritzen zer dakat. Azilon bat, adibidez, nahoz izango ja, parezetan egon ja, kantak eta izazen egin. Enbedetan eguneko pixka murriztuta moia gauzak, baina hasi minimoekin da pixkanaka bat nintzeko da. Txora era kopuru jartzeko egin dugu, baina espazioa zabaltuta. Aforo esangoa jarriko ditugu maietan zitiak eta kolokauta, eta hori meneko jo ezin dago. Eskatzen dugu maiak ez moitzia, ez elkartzia maiak eta ez dara zitiak itzia alde batetik bestea. Arreneko pasa aldatzen dinean, bai animatu ginela, jenda irekitzea, hemeneko herriak, baina guraldi zoragarrik jasen egunaietan, eta
naun duzula erabakia hartzea. Eta gero asteburuan jakin ganean herri batetan bestea ezin dela pasa, horrekin gandiu pixka duda hori, ez? Zera, ona izango da, alperrik izango da. Bueno, baita ere alde ona da ikasteko, poliki hasteko, ona da baita ere. Kaiperen kasuan ordea mugitzeko debekuak erabaki aldarazi die arduradunei, eta ez dute asteburu honetan irekiko. Dena den aurreratuta dituzte lanak. 3 asteko epeakin jabadazko gotu zela. Inguruko jendia. Ez behar inor izango zenbat denborak egateko. Ez da egokizkoa ez. Torriko dira, disfrutatu jaten, eta tertuliekin, eta pertsona dator ondo jatea ezin ez uzan, bi ordu da ez jun hartzen barezu. Hori ez dugu. Zertatu duzu baita irekitzean, eskainiko dugula eskarta osua baizekan. Ze sartuan eguna betan merkagoan, ze arrai sartu da, kareizko arraia, antxua, iarrak, arraia eguneko sartzen barbaina, lenguagoa, ze sartzen da egunekoa goxi eskeniko da, bez? Hemen inguruko genero. Egu berez dazkau, eta bozua langilea, ezin dugu denak inazi. Justu egin, hasiko asmoa gainez langileena mantentzea, eta pixkanaka, inkorporatzea jutea jendea, ez? Ondoko txokon ere lanak izan dituzte aste honetan araudiak zehaztutako neurrietara egokitzen. Datozen egunetan ireki nahi dute. Jatetxeen kasua atzerritarrakin lan egiten dutenakin, orduan haiek daude baita ere pixkat zai bezala, frontera horiek edo mugo horiek nola irekiko, ez? Besteak, hemen bertakoakin ere lan indezakegu. Bildur nagusia da jendian konportamendua, ez? Jendian jarrera nolakoa da, bildurra da on, o jendian mugitzen da. Sektoria nahiko prekopatuta dago, ez? Situazioa zaila dalako gaurrea behira pixkat ez, bai ez jakintasunagatik eta bai ezartzen nahi dian oain arteko behintzat neurri zorrotzoiekin bideragarritasuna nahiko komplikatu ikusten dugu. Hotelen kasuan behintzat esperantza badakat uztaila eta abuztua saulatuko ditugula. Dendari txikiak daudela Getaian, turismoaren dute daudena baita ere. Eta baserritarren kasuan berdina, Getaian daude baserritar desente eta arrantzale txikiak bai dependitzen duena jatetxe eta ez. Azkenian dana sare bada. Gaur hartu behar dugu herri bezala konpromisua, gure etxetarik hasita elkar laguntzeko. Goin da momentua, ez dela zaila dakau da.